Gaur hezkuntzaren atalean aritu gara nolabait ere hezkuntza komunitatearen ardura kolektibo gisara eta planteamendu horretan beraz proposatzen hezkuntza tokiko kontseiluak o batzordeak edo sortzeko garaia badela, non landuko diren herri kurrikulumak, baina kurrikulumak kontuz zahar berritu edo berbegiratu beharko lirateke, batzuk lehenago ere egin izan direlakoz, kontuan hartuta gaurko Euskal Herriaren erronka zein diren, beraz feminismoarena, teknologiarena, klima larrialdiarena, euskararena eta kulturaren transmisioarena biztan dena, eta hortan ez, nolabait gudenok ez jendarte gisara hezkuntza agente bat bagarela aipatuz eta horren bueltan aritu gara eta orain eztabaidan ari gara bilatzeko esperientzia interesgarria. Aramaixoko herri kurrikuluma bada esperientzia bat, beste esparru batzuetan moduen, norberen historiak norberak kontatzeko ekimen bat, ezta? Da orduan, gure herrixan, gure haur gaztiak jakin beharreko kontuak eskolan integratzeko saiakera bat. Eta txikitasunak auki aldauen, oztopuetatik aratau oso herri ekimenetik sortu zen esperientzia izen zen, oso eragile desberdinak gainera artikulautako proiektu bat, eta esan geike eskolai aportatzen dutzona, eskola txikinen sarien egon dabe, badala beste gehigarri bat, ezta? Integratzeko eskola eta herrixan arteko harremana eta eskola edo hezkuntza esperientzia ez da izen amaitu eskola eremuan bakarrik.